berri batera! Estoy fatal. Gaurkoan, norekin gaude, Martin? Gure lagun, adiskide, eta bizitzako pertsonaiko nena. ¡Aruarte! ¡Qué sincronización! Hostia, Top. Aurkezpena bizota oso top. Ondo gatu. Ongi etorri, azkenean, gurekin batera zauz, Arruarte. zen ez pila bat Lehenengo eta behin igual, egin marko du, como, pues que momentos ez dago inor bez ikusten. Bueno, baina... Baina ikuste eta gauzak nik ikusten naumen, etzek bat importa jendea, No, show. Bai, no, si ez da, pues, egin badugu orain. Como presentazio txiki bat, nola ezagutu gara, porque ezagutu gara badu pizkat berezi baten. Zaur ja da gure YouTubeko, Publiko. Gure YouTube kontsulentzat edo gure e-bookseko kontsulentzat musu bat Eta gure Eta gure etorkizuneko Spotify entzulentzat. Hori da. Bueno, esan beharra dago podcast saio hau duela hainbat astetatik gabizela planeatzen. Bai. Eta azkenean lortu egin dugula egun bat zehaztea eta azkenan lortu dugu hemen gurekin batera Arruarte jauna izatea. Ole! Azterketa emezken eta aska zen da. Soilik zu ez, izan dugu como inkomunikazio bastante potente bat. Komunikazio ez da gure aldi gana. Lehenengo, azalduko dugu gure ikuspunto eta gero ja Arruarte azaldu zurea nola ezagutu gintuzun. Baina gu izan zen, holan como anekdota. Geuden, gure Discord servidorean, pues beti bezala, eta de repente, Spidermander zuzenen zegoen Minecrafteko zerbitzari batean, Euskal zerbitzari batean. Ni hau non ezagutzen. Igual ez ezagutzen. Total, zerbitzari hau doainekoa da, de hecho, gure baduzu sartu zaitezkete, Zitalko uste dut sortu egin zuela, eta hori da, Euskal sortzailentzat, jokalerentzat be, dikutzeko, server bat. Eta, gure Aritz Maitia, Ole, Minecraft, PvP, jokalari gorena. Queda un poco, nola da... Otaku. Otaku es. Que se flexea, un poco polla gorda, ¿no? Un poco polla gorda. Flipao bat. Polla gorda, esan ezeko. Eta hasi zen esaten, bera, Euskal Herriko Minecrafteko jokalaririk oberena dela, eta Rubik? Bueno, Euskalduna da. Rubik euskalduna. Eta bera, zergatik ez zegoen zerbitzari horretan sartuta. Bera oso ona denez sartuta konbarzela. Claro, es que PvP, plaka, hombre. Bueno, gure Aritz plaka bere nicknamea, Aritz bizitza realan, oso ona da, bueno, justo gure kuadrian PvP-an nahiko ona da. Esan behar berena, ez dakit, igual dagian... Horena, zo eski. Total, Arkakuso be sartuta zegoen zerbitzari horretan esan zidan Josu, mesedez, Josu Arkakusori gombitea pasatzea, mese. Total, de Arkakusori idatzi niola eta pasatu zigun linka sartzeko eta sartu ginen serbidoran tal eta egin ziguten tour bat zerbitzari osotik. Erakusten... Baina uno ez egiztatu desu. Hau, duela hilabete bat, agian. Hostia, duela pila. Ez nagoen ideia erakutsi zizkigun Minecraft zerbitzari horretan zeuden etxe guztiak. Eta Aritzek galdetu zion Arkakusori. Arkakuso, nor da zerbitzari honetan jokalarik profesionalena edo onena? El que más chico va. Ojo. Arkakuso, esan zuen. Ojo. Arruarte.
gurekin, en la final, plaka Arruarte. Buah, epiko ongo litzateke. PvP bat egotea Arruarte eta aritzeko. Nire izan Total, joan ginera bere etxera. Eta, Ai, jode, pero uste nun beste gauza completamente desberdina zen. joan ginen bere Minecrafteko etxera, eta, pues, hasi ginen, pues, bere etxea ikusten, bla, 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 eta, okurritu zitzaigun egitea, si le invitamos al maqueta. O sea, nire etxeko zineten, o sea, hau bat ez beritu dala. Bai. Ateak irekitzea holan. Pues, total, sartu, hasi ginen bere etxea kuskuseatzen goitik bera, ikusten bere guztia. Bai. Eta orduan, hartu genuen kartel bi, eta idatzi genio, de hecho, ia ber, pasatu aldudan, erakutzen programazioa dago, eta Minecrafteko kartel batean, idatzi nuen, gonbidatuta zegoela gure Minecrafteko zerbitzaia. Ia ber, gude podcastera. Osa, estoy lapsus. Es que ni uste nun, oza, claro, zu Minecrafteko server horretara, jolazten duzu zure etxetik, no? Edo egiten dituzu como streamerrak eta. Es que suben, claro, es que nire bertsioan, nire POV-an, gertatzen zan, Arruartek hemen egiten zituela streamingak. Hemen? Bai, yo pensaba todo esto tiempo. Hemen? Pues si, putxa da? Ya, ahora de tu column, digo, no tiene acento de bizkaiera. Habla muy bueno euskera para ser de Bilbo. No, baina benetan, hemen egiten zula dalako zerbait, eta orduan, sartu zinetela, haren munduan, hemen, ¿qué? Te lo juro, nire buruan dut sartu zinetela, eta egiten dutela hor, flipas, en verdad, flipas. Tu, es que gaur ikusi dut... Pues ni uste nun, hori denbora guztin, ban, ¿qué cojones? Bueno. Duzu Instagram kontua duzu hemen, ez daukat Instagram, nahi dut erakutsik Bai, nik izalek egiten izuen egia, nik izan diatu izuen argazkia. Bai, ez jarri en mensajes privados. Mensajes privados. Bai, bidali zigun, orduan, guk jarri genuen kartel hori, orain, da, irular. Igo gora. Bai. Joder, guain hasta izena barkat. Denak izan. Mira, mira. Erakutsi kameran. Hau, kameran entzako, ez dakit ondo ikusten. Baina gorriko dut hemen... Xata berrio. Ai, a ber, kontxo. Ez dakit. Bai, Hor, ondo ikusten da baina. Bai. Bueno, de POV. Ose, itxoen, bukatu baino lehen, zure ikuspunta jakin baino lehen, bukatzeko esatea kartel hauek ipini genituela, de hecho jartzen du, Arruarte ofizialki makete horretira gonbidatuta zaude. Vale, Eta, de repente, astuta genuen guztiz, Arruarte existitzen zela, eta bi aste ostean idazten digu Instagrametik. Kaixo, Arruarte naiz eta zerbitzarien sartu naiz eta kartela hau aurkitu dut. Eta buen plan... Que real. Eta orduan ja, hasi ginen, pues, manejatzen saio hau. Claro, ya ahí, moviendo los hilos. Eta sartu da momentu baten Spiderman-tera, kalean nago, eta ez dut txitik ere ulertzen. Agur beno. Eta jango musu bat Spiderman behar. Zure bideoko zola Es que fan aférrimo, Orain bai, kontatu zure ikuspuntua, mesaiz, porque izan mola ikuspuntua horretik izan nahi dut. Nire irudien, dezutera Minecrafteko jokalari dana, ez, ni ez. Orduan base erradioetakoa, da, nire dauneko adineko sarturia da, nire errin replika bat bezala egiteko asmoa dauko proiektua. Baina, nire lagunak profesionala goko, latope, bai. Eta, orain dira jabez nire bezioekin, eta da, udan, zerbitzari irekizan, zitalko irekizton, lehenengo unatik ibiltzen dugu. Eta, neko avanzatu eta hola garen, baina ditzizan eskolazako garaiek hasiergoa, nuken beldurrez edo etxiergoa, eso, gorra, supone dana. Eta orduan,
utzi nuen jolaztea servidorera. Da, de repente, sartu nintzen kaletik. Bi aste behar dugu servidorera. Eta, servidore oso, petauta. Petauta, nire etxe guztik. Hori guaz ginen esan, Hori guaz ginen esan. Ja, seguro. Hori da respeto falta izela, Eta gero zitezitanko izan zigun zela hake ruso batzuk, bueno, bati ruso hackerrak, ja, ez berrotan, ez nahi oso estereotipo da. Eta gero, rekuperatu zen servidore, eta ja ikusi nun, zela, nire etxe, justu, gordenu lekun, ikarlegaun nintzen, sartu nintzen jokua, eta de repente, arroarte, ofizializia bakatze betira konbidatuta. Baina bigarrengo kartelen, zerbait betzita, baina nire naun, nire naun jatorra, sartu zen eta kartelak kendu zen. Eta hori da, beste kartel bat, letra. Hori da, movida. Pues bigarren kartel horretan segon jarrita, zaude. Ofizialki konbidatuta, zaude. Ez que nik aldun garrango informazioa. Eta aplikatzen dut zara nundik komunikatu edo da. Eta hori inmentzen den atake paniko batek zuen. Lehenengo aldia zan, inbitu dena zebatea. Hola, saio batea. Galdera bat, justo momentu horretan kartela irakurri zenuenean, makete horretia ja ezagutzen zenuen. Bai, gutxi, emartu barra horret oso gutxi. Oso gutxi. Uste dugalengo temporadako aktuare bat zailak ditula, eta baita Durango bazoka juntzin eteneko... Eske blog hori. Bideoan izan zen blog hori. Eta gero superbibentziak eta zerbait zuena bideo bat egotela baita. Esentzialak. Bai, zerbait zan... Ez dakit, zuetako inorrez beste bat. Lander. Bai. Hortzetako pasta ez dakit, zer. Korean da buena. Bai, eta ordun. Bueno, bai, ez nahi ikusten, zaborrona baina. Lasai, ez dut zentari ikusi behar, vamos. Informatzeko asmoa izan zen da, osatu zait, maketo gehin behar ikusten duen eta oso, baita aurrekoa. Karizona akazka universidadeko eta bat, Bai, Ziro, en verdad, pego duro, bai, ez ondo mazan. Saio etiko bat, egizu saio. Bueno, hau zaituko kontak izan egizu, nire ez oso liatzekoa itzegin. Vale, ordun. De repente, emantzen atake paniko batek, zin erdiko festa, neon juergan, Ojo! nuziko ordu bikaldea, sartzen ez zuzua, ikusten ez kartera. Ematen atake paniko batek. Eta, lehenengo gauza, instantzan, telefonoa. Ez gorde. Osa, itzantzatu guztiz, guztipiko itzantzatu guztiz, apagar completamente. Bota errekara? Eta gorde. Osa, ez ziren ematen burburuko eta lako gozatako. Eta gorde, gero, urreko honetan ja esan nun. Vale, nola komuniko gara esan egin, da esan, vale, maketo irratia. Instagram. Perdiz. Ya te digo. Literalmente. Eta bihartu nun Instagramean argazkikin, eta horregatik ekutxik izan argazki edan nire telefonotik ateratako argazkiek parte de texturasekin, eta goizeko ordu bitan juerga. Baina, hori nahi kontua da. Eta... Agartzen da koordenatak, Vale. Hostia, Vale, eta gero... Eta gero... Ordu. Idatzi eron, eta azte bat behan duago, erantzun zezuen, eta janean, azte hortan eran, baina guztiz depresionago, oza, biaz behan dugu erantzun diet, joder, ja ez dute nahi, no ezki, brutik. Gainera justo, nik normalean naizela, gonbidatuekin hitz egiten duena, ez dut Instagram konturik, nik Instagrama ez dut, ez da pertsonala, ez da makete errotikoa. Beraz, Instagrameko kontu ematen du, honek. Ba, ez que nik ez dut eramaten, baina bada zi barbarrun. Eta gaina de beste pertsona batzu mehiakau, de repente, egun batan, Joan edera, makete errotiko bestekide bat, behazean mezu bat esanez, bueno, ez dut taldetik behar dizuela. Ba, ez dut taldetik. Ez daki nork idatzi digu mezu bat, ez daki norden, esaten du makete horreta ezagutzen duela, eta ni, ostia, arrua.
Eta, claro, Ha sucedido. esan nion Joanei, redirígemelo a Twitter. Ya sé, en plan, era como mítico de, yo a tu salen a nuda leche de, no, tienes que ir a la sección 5. Bai, Pues berdin, orduan esan nion, mesez, saio zu Twitterratik hitz egiteko, pues, bertatik ni komunikatu nintzelako. Baina, claro, ez genion Twitterren jarraitzen. Eta Twitterren ez bagara elkar jarraitzen, ezin dira mezu pribatuak zabaldu. Ez? Ez baduzu publikoki zabalduta, orain publikoki ditugu zabalduta mezu pribatuak, gura baduzue mezu bat bidali orain eskubide hori duzu. Baina lehizak ez adibidez, zuen sakillaren argazki bat, la fotopolla. Baina, bueno, lehen ez zegoen, a ver, gako gure teknikari arpegi batekin, ez bidali mesedez olako Pederastia ez. Ni pederastia ni no pederastia, oza. No, baina ez, jendeak, jendeak, bidaltzea nahi duela. Baina, bueno, total, de repente, bidaltzen dugu arroarte berriz ere Instagrametik, esan ez que ezin dizuet mezu bat bidali. Ja, ez que guake liada. Eta zen, me cauen. Bueno, luzatu egin zera pillo bat, elkaritze egitea gure artean. Bai. Pero baita, zaitu nahiko nuke, pizkat oso jatorra da, izanateko, no ez zuen, izena? Joane izan. Oso jatorra. Ez un bezala bat dugu zan, biatu Twitterra, oso jatorra, ondo ez izan, eta nintzen nuen literalmente, baina arte gaur arte ez da falta, pertsona igual dutena Instagramekoa, eta lehengoa. Bai, baina. Nah, nire Twitterren hobe komunikatzen gara. Baina Twitterren kontua deko Gulander, Beñat badeko ez da? Bai, Beñat. Jutsu, ni... Bai, Pertsona, te parece poco. Kamaratatik kanpo, aurretik kritikatu ditu izkazna kontan Twitterreko kontue... Eta, bueno, bai, ikusi ez zen honetan. Eta baita kritikatu ditu nola, ez dut Beñatek, indezura, ikusten zenura mensajea ikusita, oza, bizto. Eta hor ez momentu. Horako ez dut, beran dugu, ez erreko markatzen. No, sin más, komedatu dela, lau pertsona eramaten dugun Twitter kontua, bat, mezuan sartxean, sekean lehido eta nik ez dut ikusten, mezuak heldu direla. Ah, ez? Ez, orduan esaten dizuet beti, ez baduz... Ni ez sartzen, horrelako zerbait gertatzen bazen ala ez? Horregatik esaten dizuet, mezu bat heltzen bada, ez sartu mezura bestela ez nahi enteratzen, kontuz. Bestela ez nahi enteratzen mezu bat dugula, eta normala nien izen ez hitz egiten duena. Hain ez ikusten dut bat egin zuzene bat ez nahi kontuz, eta nien en plan, eta bai zetan. Kontuz, Atek idatzi digu, ez dugu mezua ulertzen. Bueno, pizkat azerre utzi zituen zuzenekoak, ez? Galdera saltzeroa, beno ez, bakarrik kuriositatea. Galdera saltzeroa, baina no? Ez ditu ulertzen, oza... Baina zutzi dituzu zuzenekoak galdera zerre, edo... No, baduzen ere, baina... Markilokuras, hartxe... Ikusi zuzurak izan orden markilokuras? Bai, no? Bai, baina, bueno, baita dira kontsumitzen, ni oso kontsumitzen txarran. No, si ni ez dut kontsumitzen, baina ikusi dut bideo, plan, dago bideo bat, nartzen du como bate bat. Hartzen dago lan, eta ez ditu, pum! Eta bere ama, hemen bertan, eta bere ama, en plan, como, logelan, eta baterekin ematen du, como, hinchable bat, en plan, ¡pumba! Así como, hostia, el puto loco este. Atek galdetzen du, bai, suposatzen du zuri, ia zergatik utzi zenituen... Ez dut utzi, hain ez iken baina, ia ez da baten ez dut zuzenekokin izan, bueno, azterketastea. Dena eskusa berdingera, haitzik berdingera, azterketastea. Eta, baina, ez ikut utzi, egira batzen gara bat, hilabete batzuk, ezin ikon nahi zuzeneko, baina kontu eda eskiatzea funtzioa Katalunia, hori gero dako gai bat da. Potente gai hori. Baina, hoxe, Katalunia funtzioa eskiatzea, eta hori nahi duken zuzeneko kiteko baliabiadik, eta hori kontzin
Eta guain, guain berriz egin naiz, baina urrungo esten ez dakit nola ikarrik esateko berriz. Ez que Dino beti kaixo esaten zizula, eta batean mezu arraroa agertzen zen bere Twitcheko profilean. Ez dakit ze mezu. De hecho, atzo sartu nintzen zure Twitcheko kanalera holan kuskuseatzeko pizka eta ez nuen ikusi mezu arrarorik egia esan da. A ver. Ez que dikazko eta agur. Jaker erroserak izango zion. Esan txiste bat ezera. Gero deskripzioa erakutzea, azalpen erakutzea mazimazimien ate. Azalten txar, beste kontu bat imorrata, beste etapa berriak zera. Zatio... Aurreko kontue, galtandun gemaile bat, ¡qué duro! Sartu duzu Twitch kontu berri, oza, Twitch kanal berri bat. Eta jaten zegoen, esketik askota agur, lehenengoen, baina da, Pues mira, holan promo, egin Arruarte TV Twitchen, TikToken, Arruarte barra irular, eta TikToken egunero askotan TikTok bat gogoetzen dut. Ya está, cierto, ya gehiagin. Vale, pues holan. Eta alde bat, gehiagin doxatu gabe. Esan ezakizu, galdera batzuk demografikas. En plan, zenbat urte dituzu, zu? Batxi bat, amagos urte, baina bella eta amazigarren. Hostia, eski ni uste nun pizkat nagusiago zinela. Vale. Eta demografikas. Zenbat urte dituzu? Hombre, pues demográfica. Pero usted no izango zenuna de su eremu. A ver, amazigarren diskatu infantil, baina gero baita... Género. Hori, galdera ona, Género, Arruarte. Género, nik uste gizonezkoa, baina guain nozula hola zatzen izenako, ubikatzen izenako, baina bueno. Nahi hori esan dezakezu, nahiago dute zerantzutea. Hori da. Ez baduzu erantzun nahi, Mira, hola, jarraitu baino lehen galderekin, lehen ikusten nuen podcast bat, deitzen dela, ¿cómo era? Mientras que se hacía el eyeliner, podcast oso ona. Eta, lehenengo galdera beti zen, ¿cuál es tu pronombre? ¿Cómo quieres que te refiramos? Ah, bueno, ya hori marko bueno. En plan, claro, agian, claro, justo... Bueno, no, justo esta... Porque, claro, justo... podcast horretan gazteraz hitz egiten denez, gaztelera generoa duenez, bai beharrezkoa zela, remarkatzea, ella edo elle. Baina, claro, eskaran kaso honetan ez dago. Ni uste dut, banaketa... hasiarko ginatekela hitz egiten ikas. Edo orduan, galdetzen, edo in. Ez dakit ikas. Edo, claro, ez dago, zin izan ontzateke ika, bueno, zu, plan, neutro. Ez da wiki neutro. Claro, izango ez dut sortu barra dago, Sortu barra dago. Garbi. Izuntza neutro utzaldea ez naiz, barkatu esatea. Ez da... Rubin fan. Arturio te fana. Da, esentziak izkuntzai. Bueno, ez gazartu korretan. Jarraituko dut, galderekin. Gehiago doxatu gabe, esan duzu, Gipuzkoako zelea, baina nongokoa, konkretuki. Badakizue Goierri Lundaun. Joder, que real. Joder, que real. Bai. Txindoki. Txindoki? Mendia. Bai, bueno, ezagutzen dut, baina esan galetzen badiazu, non dago, en plan, señalame, pues ez dakit. Baina demografia txiko dagoenek ezaketa dagoen. Ja, atek ezagutzen du non dagoen Txindoki. Vale, neu, bizineiz, Txindoki azpin. Txindoki hau bada, hemen Txindoki, nina hemen. Beraz, jaun Andreo, Arruarte, ezagutu nahi gauzue, edo bere sinadura gura gauzue, Txindoki, mendira, joan zaitezte. Baina nondik, en plan, ergoiena, mezketa... Zeratik, hainbeste galdera plan... Ez taldetik. Vale, y aquí no hay nun, y Goierri, es que Goierri es como muy real, en plan... Es que solo falta decir... Goierri es como súper real. Barkatu zein zure IPa, es que solo falta eso. Baina da jakiteko, en plan, hostia, se desbrina, es que ni adibidez, bueno, ya bukatuko dut unibertsitatea, baina
Baina ni ikasten ari naz Donostin, entonces digo, pues igual bizizare hortik ertu, pero no. Hogeita bat minutu, Donostitik 33 minutu. Pero ya hay buses. Trena. Trena etzen da? ¿Sí? No, es que trenak, a ver, perdón, pero es que el Renfe de Donosti... Claro, Tolosatik pasa... Tolosatik... Ez da nola deitzen da Berriau eta Irun. Osea, nik atu garrako direkzio Irun. Bai. Da gero direkzio Irunetik, bueltatzen ez. Claro, Tolosatik pasatzen dala, no? Bai. Osa, egiten du Irun... Bueno, izugarezki ingo du, Hendaia, Irun... Hendaia ez Irunen bukatzen da. Irunen bukatzen da? Hendaia Es que, ya, no, pero es que Euskotren ditzen da... No. Ez da, Larraiz, justu, mira, justu nau, Larraiztik bostun metroa. Beitu. Gode, literalmente revelando posición. Bueno. Literalmente, segundo, gillo du zeuta. Itxin, a ver. Marcha hontan, ja nire auzoa, nire... Bueno, pues ondo ongo, ¿qué? A ver, claro, este es... Hau da trena. Galdera demográfico gehiago? No, ya está. Bezen bereziki, jakiteko hori adina eta nonguko zinen. Porque digo, lehenengo usten non zinera Bilbokoa. Eta ya entzuten digo, este tío no suena a Bilbo. Claro, este tío no suena a Bilbo. Eta ya... Bueno, es que montados un película, hemen egon dela eta sartu gara verificar servidorean. Pues porque no se escucho cuando... Ya. Eta ardun inventatu behar dut, zer esan duzute? Ya veo, ezin duzu galdetu, o sea, montatu behar duzu zer historia propia. Joder, pero es que askoz jarregarria eta divertida. Oiga, Claro, es que... Bueno, sin más, ya está, para que izen hori... Ja, Arruarte nire etxetik gertu egon da ere, Andorran diot, gauzatxoak. Ate, aurten, ez da, neba dezu ez baina, aurten Andorra joten gane, nahi badezu kasu indiztak ez zuri. Nahi badezu, Ojo? Indiztak kasu zuri, ez urten joten gane Andorra. Eiz naiz inoiz Andorran egon, urte biatzen gara Andorra. Bera, ate ez da zumintzen gatik, baina Andorra iruditzen zait, kartoizko pareta bat. Santzalki, baina da. Andorra, kartoizko pareta bat, sarrera, dena zentro komerzialak, mila zentro komerzial, argi, let argi. Da gero, 3 kilometro. Literalmente Andaluziako matxak zela, matxak dira, Hora, dena hilda. Eta entzera herri batea, eta herri, ez da etxe gutxi, dena zentro komerzialak eta arkik. Eta Andorra da bete egiztentzea, eta dira kale bat. Kale bat? Kale berdinen dau, Ardie, McDonald's, ama... Bakartu bat, nire naiz turista. Nire naiz turista Andorra. Paz de la casa, egon zara? Paz de la casan, egon zara Paz de la casan? San Julia de Loria. Badakizu San Julia de Loria. Ate, jakingo du. Ate gabian. Eta Arkaliz galdetu indu. San Julia de Loriako Naturlandia eski... Justo hortxe, ate. Algo eski zentro, Naturlandia eski zentro konbatetzen dugu. Bai. Kase, Andorrakoa, Andorra, berez da como mitiko eskiatzeko eta hola, no? Mitiko dendak shopping, ni Andorra buruz entzun nuen lehenengo aldia izan zen nire amamari entzun nion txikitan erosi nahi zutenean mitik elektrodomestikos o que sea, joaten zirela Andorra, bertan askoz merkago segorako dana eta joaten ziren baina egiten zuten rollo recados a nivel de familia... Baina, edo ezagunak en plan, bai, jo que se, nire lenguzu baten lagun bat Andorra doa. Eskatu nahi diozu zeo zer ekartzeko bertatik. Eta tortzen ziren kotxak kargatutakon 8 neveras, 5 lavadoras. Cosa así, en plan, porque bertan zegoen supermerke. Eta orduan ekartzen zuten bertatik dana.
Bai, Gaur egun ja ez, baina lehen bai. gaur egun ez. Andorra behia hiriburua, euskaraz Andorra zaharra, zuliko genukena, fundara, eta baita ere iruditzen zaik berdina. Noski, eta gaur egun zatio azteko Andorran, okerrena da, Andorra pasatzea. Osea, polizikin, Espainiako polizien muga, oso Bai, 10 kilometro iteko, igual, de repente, bi ordu behar dikuzu, daren kolagatik eta polizik zuelako uste. Polizik egin registratzen kotxe exagerazio bat. Registratu behar dituzte kotxe bakoitza. Bai, exagerazio bat. Batzuk pasatzen dira, baina. Mitiko de control aleatorio. Bai. Dale bide bat da, algo que declarar, eta bestea nada de declarar, eta algo que declarar beti, horte fumar daula, batzutan putzera ez. Eta ez nada de declaratik, eta algo de declarar beti. Zauko zeik uste. Mira, atek dio hori, turista moduan egon zarelako. Ez zarete kale batetik ateratzen, ez da broma. Nere amak berdin esaten zuen eta pasaden aldian flipatu zuen. Bai, urruna putan izenen egun tur bat, hobetu dezagutzeko. Momentu egin behar dugun plan, kea de euskal sortzailo guztia joa eta Andorra, eta ate izatea gure embajadora, eta erakustea Andorra guztia goitik bera. Real. Bueno, ate, eregatik IRL bat, ingo de Andorran. Da ahora ya ni Maketo IRL. Eta ahora ya amizitzen joteko naiz. Eta ahora ya lutzeko gehiago lehenengo zuen Andorra guten. Eta ahora ya Euskal Eskuberrek Andorra guteko gehiago eta Espainiari boikotingo jo Espainiai. Eta ahora... Dilo! Ole! Eta gauza bat, esan duzu Andorra egiten zinela, joan zarela lehiaketara... Ez gau da beste meloi bat. Kalo hori da, Ez que, hori egiten azman beste bihor. Bale, txain, pues orduan, hasi baino lehen... Ez que ditugu pio bat hitz egiteko, en verdad. Bai. Nik ekarri Ez dakat gauza ya que lleguizte kortan. Pero, adibidez, atzo, egin genuen, ni psikologia ikastun. Eta egin genuen psikofesta bat, ja bukatzen da karrera, lagarre mailan gauz, eta pues, una psikofesta. Horietan ginen aldoka, Donostiko kafean txokira. Y nada, pues de verdad, de puta madre. Eta gu lagunekin egiten duguna normalean da, como jarri, como retos. Plan, challenge de, egin duzu gauzat bat konkretuki. Eta nirea zen, bilatu jendea, erakutsi argazkiak eta esan eman. Esaiazu, testu bat, me bat egiteko, honekin euskaraz. Flow. Hori, jendea, completamente... Osa, karro duzu hemen, sekzioa. Baina soilik bat lortu nun. Vale. Vale? Orain erakusten, eta erakutsiko dut. Ate psikologia be ikasin zuen. Bai? Eta Donostin digo jo, no? Karate, Hemengoa baina joan zen Andorra bizitzen. Osea, ez dakit. Vale. Bueno, hori, behin. Hau da, memea, lehenengo erakutsiko jozu eta orain jartzen dut kameran. Vale. Sí. Ya está. Nada simple, se cámara jartzen baldin badezun nik berko ditutu 20 segundu gehiago. Bai. Ikusteko baina nasa. Ya tenéis egiten 5 euro y ya está. Hostia, memea. Gainera, es que lehenengo, lehen aukera erakutsi nion, momentu zautu, aurkituko argazkia. Erakutsi nion argazki hau, a ver. Eta, esan nion, ea aurkitzen zaizun zerbait, gainortzeko honi, eta hau zan. A ver, Klap. Este es mortal, baina ez ekin zer jarri honekin, orduan, pues azken nahian esan nien, bari, txoi. Bilatuko du beste argazkiat, eta bilatu nuen estea. Bueno, ere baita ere jarri nuen hau, baina hau da marsin mas. Goatzen dit, euskal trapero meme horrek, goatzen dit asko, musiketalde bat zana euskeraz. Guai sobre los contenta, como beste gaira baina hori aparte. Los contenta izane, guai anezen mimiro bazazten sartutako musiketalde bat, euskal musiketalde bat.
Gorpuzkintz ditzen zana. Gorpuz. Trap estilokoa, ondare Gorpuzkintz. Kings. Baina zetak beran. Eta Joder, vale. izan, oize, rap bat oso xatarra zan, berkeoidekoa meme bakarrik. Bai, da bukatu inez, Spotify-tik kendu induen. YouTuber uste ezaitzen duela kantak, neonen gero konprobatu. Die esolerri nengo trapizuen musiketatea, baina kagada bat. Ez da jentu falta, baina Hori atrapa. Mierda bat. Hori atrapa. Horrela ite, eta gero gehiago zorrela. Eta justu, estuve eta justu hola sekaz. Claro, lase, gainera, aurpegia eta pauta todo, seguro. Bai. Es que nire pizkatela ante no. Ja, bera, piquete, Dara más una gau. Osa, zuretzat? Ja, ni izan da. Zuretzat? Que ekarri dut zua dela, berri txarrikako, baina, joder, es que hace un calor aquí que me pega un algo. Bueno, saldu barko dugu meloien bat, así como tal, porque es que ditugu pilo bat meloi zabaltzeko, orduan, agian, hasieran, gura duzun gaia ikutu dezakegu, arro arte, Hasi gara lehiaketekin. Bueno, nahi duena, pero agian nahi du beste gauza bat hitz egin lehenago. Bueno, zuek hasi nire zuenakin eta gero. Lehiaketekin, ni nahi du lehiak eta venga, ba. Vale, pues Ni ez lehiatzaia. Ni ez lehiatzaia. Osea, Cabrón, ez da Euskal Herriko PvP Minecraft jokalari oberena. Ez da lehiatzailea, ez da gauza asko. Arai, zer da? Ja, ez da zer. Eso. Arru arte. No, pues, kontatu pixkat labur, lehenengo, ze kilo egiten duzun, nola ezagutu zenuen kilo hori, porque ni behintzat kuriositatea dut, eta orain zer zauz egiten eta zer buru dituzu. Ba, nina nire beste aurpegila, interneteko beste aurpegila, nire beste pertsonaleko beste aurpegile da kirolari bat. Fondoko eskia, edo erokon eskien ikinduna, hori da kirol bat eskiezea bezala, baina alpido da batizia, hau da, erokon eskiera, joraka barautada, gora, gero albelak eska bat. Zara como eskiar nivelatxez. Bai, korrikia bezala, baina erotatan. Eta da kirol bat oso minoritarioa da kirola, oso minoritarioa, oso jende gutxi, garantzi gutxi ikutzen Espainia mailan, Iberian izan mailan. Baina, gero, Europa mailan, gehiago kirol bat da, oitxura gehiago da, adibidez, Alpetan edo Ferranden deko kokura gehiago da, fondoko eskikin lotuta. Eta, bueno, bada, nik da kirol bat oixe, behar dana asko fondo asko behar dana, eta noso negadari, ezeketit. Eta, azteko ezekatzen nola ezagutu nik fondoko eskieta da, ni txiklatek izan naiz eskiatzaia, horretan gurasokin bi urte ditunetik naiz eskiatzea horretan. Koterinen Frantziko Koteret estazioa, gero baita Jakako kanbantxu eta Jakako irikuk eta hola. Dago baita bandarango bere estazioan. Eta espitzidetek eskiatu dut, pixkat, ez asko, batzen ez txikitan nire marka bete kontatzen dira, foto nintzera, igual 10 metro egin ditula, eta janak jatzen ez kentzeko. Txikitan nintzen alperper bat, oza, garbi. Eta beti baina, pixkat joten aurrera, uste lehenengo debeatzen, Bat egin dut, nebien eskiatzen bakira beraten estazioetan, baldalaren? Bakeira, juren bigarren etxea. Bai, bueno, non bakira beraten estazioetan eskiatzen fondo, eta ikusiken ditu, eta batzuk, pertsona batzuk, entrenatzen ekipo baten, talde baten, eta nik jara horretan nuken beharra, kogoa bat nuken, nik uste dut, nire segurunea.
Azteko ni eskiatzen, baina ziretasun gehiokin eta ez betiko, bi buelta eta autokarabara. Ziretasun gehiokin. Eta hor ikusten ditu jendea eta pentsatzen nuen ganatzea jotea batik jende hori nola filmatzeko asinik entratzen daki, baina galdatzea jura horretik galdatzen nintzenen, nik ere horrekin ez tardera, ez da broma, debetxe baten, horretik erekin berbera. Es que Goierri que es real ese. Qué bestia, ¿no? Es que Goierri... Es que nora behitzen da Bilbon bizi garela. Joder, ya. Es que es una Bueno, ez pentsatu, Goierri baino da txiki. Goierri ere ordizia eta goia marmillo biztanlean dira bideo izan errega nabarikoa. Baina, eta hor, punintzen nintzeitea almo zela, eta esan nion, azmintzen almo zela, seguru nezketatuko nion, zenigura ekipo baten. Eta, esan zikuntzan nire gurasuna entrenadorea, eta esan ziren nire gurasoi, ja izala behiratzen nahi, eta esan ziren, eta, pixkat, gombideatu nahi gintxula. Hor, eskiatzea. Ekipo hortan doze, galdetu nahi zigula, beste plan duken, ekipo baten deun, eta hor, Izan zen rollo cazapromesas de estos. Bai. Eta, hor, hasi nintzen ekipon. Entrenadore hau, baina ez dago ekipon, baina dau, Kataluniak Federazio nagusi edo zuzendari da guain. Justo kaizu zuten dugu. Eta, hortik aurrera hasi nintzen ekipon entrenatzen da, lehenengo bi urtetan deba izaten da bin. Enegun juten nintzen, debetxatzen, gero bat izan, ni debetxatzen nioen 2008an. Tore izan, COVID. Ja bukaera, temporada bukatzeko momentu nintzen. Debetxe bin, guztik kontatu diken. Konta. Baina, debetxe bin, konfinamentu garaian, ni, eta nire uste, izan gabeti, ni mintzen izan naiz, oso eszeptikoa COVID-19 kontu honekin. Aritz. Ez nuen sinisten, benetan, hau zehazan. Coño, ya lo conté. Sí, yo sí lo estás No, claro, usted no lo conté en plan paranoico. Ez ni kontra, ez sinisten. Es que Goierri es en Eldu. Oize, esan, urtizik beti zona gorri, beti meso bat gauten zona gorri. Bale, nik nintzen, Katalunia, ez nintzen egoen dugu mugitu. Ez da Goierritik, nintzen. Katalunia, bandaranean, erdi kamuflau, erdi legal, eta han botan dure buzoan kanatzen. Eta hor ekipon, eta hor erabaki nuen sartzea bitxea probak sartzeko tecnifikazioa da publiko bat espresatzen da eritiko kontrolarik sortzeko, indaduna, eta probatan sartzea erabaki nuen, eta hor sartu nintzen probatan, eta probatan hor sartzeko esan, lau plaza zer den lau plaza zer den eta jo nintzen. Eta horretu nintzen eta jazta. Arkakuso diola, zergatik entzuten zaizun oi hartxonekin, holan como kontesto, gaude justo altabozekin, en plan, gorailuak piztuta, eta suposatzen dugu entzuten dena, sartzen da, entzuten da alde batetik zuzenean, eta gero entzuten dena gorailuetan sartzen da mikrofonera, eta orduan agian entzuten zaio bikoitz edo oi hartxonarekin. Pero bueno, hemen komentatzekoa, mi kolega de contrabando, sartuta, kutxa baten, tren baten, segola, tren bat de Goierri, Cataluña. Confesando delitos, hermano. Eta, hau prescrito indu. Prescrito indu. Baina, que loco, en verdad. Eta hori locura bizi marrai. Eska, bai, eta bueno, gero debetxe iru, ja 2022, 22, 23 baten, 22 bat, zera leun, zemieten beretzen, 22 baten,
sartu nintzen egun, ja, ekipo zen. Osea, gauza publiko, tal. Eta ja, federazioneko bat da. Eta sartu nintzen, eta, hortik ja, bi urte nituen egu osoan, hango eskolan ikasten, katalanez, eta han beste dialekto bat dago, alemezela ditzen bada. Eta han ikasten nituen beste, bi egu, inditut. Eta, hortik dator ere bizioa, talde hortan, lehiaketak, asteburu ia, eta nola da zure bizitza rollo bitan zatituta egotea? Porque alde batik duzu bertan como bizitza bat, eta gero hemen duzu beste bat. Da salvazioa, zatio, azken finean, da, hemen dauzeten estereotipok edo moldek, han ez dauzket. Orduan, hango moldek oso diferentek die. Orduan, izan daiket beste pertsona bat. Izan daiket oso ezberdin eta hemen erlazionatzeko igual egin dikuten akatsak han ondo, beste egin dizket. Eta beste izatea bat eta sortu eta, bueno. Oia, neko faltzu ematen. Arco de personaje, esaten ari da arco de personaje. Lit. Osa, nik hori adibidez askotan pentsatu indut, rollo de, hostia, orain leku berri bat joango naizenez aldatu dezaket nire izaera goitik bera, total, ez jaten ez ezagutzen, baina ez naiz kapasa de repente izateko, jo que sé, Josu Malvado. Pero ni adibidez, egia da de Donostia joan nintzenean ikastera, eta hor bizi nintzen, pues, astenetik ostiralera, eta gero ja aste burutan tortzen nintzen, baina, vamos, osea, ni aldaketa gehienak, flow, me apetece ahora hacer esto, eta Bilbon igual etxagon zeteke todo raro eta lagunekin oran zuekin, yo que sé, igual, ya más estético edo zer gauzak en general, como que aldaketak izan nitun, eta Sevilla baita ere. Es que gero be kontuan izan behar dugu zu Donosti bakarrik zeuden, claro, es que ni hemen aibez unibertsitatera joaten hasi nintzenean, be aukera hori izan nuen izateko izaeran aldaketa bat, o lo que sea, mira, gero bueltatzen zen egun goiza, bertan igarotxa, baina gero... Bigatzen ari da, pero es que atean, pilla jende, porque dauz egiten no sé qué movida de teatro, eta bigatzen ari dira, se ikusten dute el jodido loco de la chapela y el pañuelo en la boca. Eta bigatzen ari dira, eta porre que se... No, horkones, en verdad... No, bueno, esan nahi nuena hori, unibertsitatea joan nintzen, ezin nuela hori esperimentatu, gero arratsaldean bueltaten nintzelako, eta gero etxean berriz ere izan behar nintzelako, el Josu de siempre. Baina, bueno, sin más. Jarraitu zer historia, barkatu. Bai, bueno, nik eitzeko horri da, oso zaila da beste izaera bat golpen sortzea, baina azken finen, pixka puntek ez du sortzen aldaketa horiek, eta igual, esaten bezala, akatsak indikuzunak edo guztutu ezkezun gauzak aurkeztu zen erat emengo lagunei, beste modu batea aurkeztu ez zure buru eta hola, pixka daka. Eta, bueno, baita laguntzen bandit beste izaera bat eukitzeko zeak. Han beste hizkuntza bat, beste jendarte beste kultura bat, eta Euskal Herritik Euskal Herrian salto badau, baina emisteko salto ez da. Euskal Herritik Katalunia nabaritzen da, eta asko nabaritzen da. Oso, desberdin gara, anetainea, otaku talde, ez dekare ateratzen. Eta, bueno, Baita, aipatu nahi nuen, mi jodido kolega ikasiko du lehenago katalanez hitz egiten, erderaz hitz egiten baino, Oini naiz. Es que tal cual, Osea, Ruarte, ja zen Kataluniara ikastera katalanez hitz egiten, eta gero hortik, ja, igual gaztelerara heltzen zara. Guantik ezazkizko katalanez reposizio batzuk eta aditzatzuk, baina eske, erderaz ez? Osea, rollo, ze maila duzu katalanez? Komunikatzeko momentu Osea, rollo, first bat, bezalako. Ez. Keba. Oso, maia jasatzen da baju samarra dauketera, ez kapasa eitziteko kaleen momentu bertan. Azteko leku hori ez datako guztiz katalana eta nerderaz komunikatzen dindako gehien bat. Baina baita, hani aditzek ikasten ez dakit. Eta, bueno, erderaz eta katalanez nik uste niko antzeko dijola maila. Baina erderaz eta dagoeto, pizkatu dagoeto eskolatik hemendik ikasten dioterako.
Eta, nire gustatzen nire hizkuntzak egin dauna arazo nagusia dela, arazo nagusia. Gauza interesantena, esango dut, da, inglesa, erdera baino askoz hobeto kontuatzen. Claro, hori galdetuko nun, digo, igual ingelera, hobe gaztelera eta catalana baino, hobe txigitasun. Inglesez askoz eresago espesatzen naiz, erderaz denbora guzti hitzen bila, naiz. Adibidez, hau, anekdota reala da, entrenatzen egun baten, eta guztiz deskritzen eskiko galtzak, ekipoko, elurrekin. Eta neuke gotza, ordu, esan nahi non entrenadore bat nintzela kotxea bigatzea galtzak aldatzeko. Bale, ez dekin galtzak erderaz, ondo hortan. Da gaur etzeko batzen, oain etzeko batzen erderaz galtzak. Baina, bueno, garaiatan ez. Calcetines. Calcetines galtzak, bai? Bai, no? Galtzak calcetines dira, no? Calcetines ez. Galtzak die... galtzak da... Perraka! Joder, vale. Claro, es que también dago averaje euskalki. Claro, es que gure pantalones. Gure dialekto, pantalones, eskerrik asko. Nik esaten nuen entrenadore, Trousers. Tengo que cogerlos. Sí, tengo que ir a cambiar los trousers. Mítico Latinoamérica en Puerto Rico, el loco le puta egiten dutela la que habla. Nico ahí mezclando el Spanglish. Que toque limpiar la carta. Baina hobetu, uste dut baina hobetu. Eta azteko nobetu dut baina. Hobetu. Egun amabi tilde. Fallo indikut. Bueno, nivel, eta hori. Azarketa hontan. Egunen gure zoi ez kontatu hori, oaindik. Baina hori. Egunen gure amabitintuko, fallo baina. Hain ez hobetzen. Pues que Tilde va dar una movida terrible. Abia eta azia eta haiek ez dikut ulertzen, gero, komplikazio bat. Todos ia... Mira, hau ikasi indut aurten. Ikasi indut... Irakasli izango zala. Hau ikasi indut aurten. Todos los que acaban en ia... Daukate tilde. Claro, porque ya te día. Dijiste quién es el truco. Claro, todos de separaute. Mejoría edo alakoak de volvía de puta madre sacaban en Zion ella también los de hombre aquí. Pero ¿cómo te aprendes así? Baina, ni ve aquí los trucos míticos de los que acaban en on, adibidez bakit que los que acaban en ado, en plan ido, barkatu, ha habido, esa tiene H. De ha habido, ha comido. Claro, porque A es de hacer. Claro, baina eske dago bi amota A de hacer eta A de preposición. Claro. Truko hori erakutsi zidan esti nire laguna, eta erakutsi zidan izan zen, he descubierto la lengua castellana. Hore, ni ez gazteleraz, euskaraz be, eta ingelesez ni te cuento, oso txarro noiz ortografian. Ni beti esan naiz, zintzetako... Joder, es que este cabrón... Eta, claro... Ni letras. Eta hortan filo. Beti izan ditut arazoak, batez ere tildeekin, euskeraz ez dauden estilda nire eredu batean ikasi dudanez tilde gutxi datxin ditut. Eta, pues, arazoak izan ditut ero nagusitan. Ni gertatu zitzen, claro, ni indut, baita ere, ikastola eta guztia indut euskaraz, unibertsitatean baita ere euskaraz, eta justo, unibertsitateko hirugarren maila ja nintzen Sevillara. Eta Sevillan guztia gazteraz, vamos a ver, ni maila asko sobradakot gazteraz, euskaraz baino, naiz idatzi, naiz irakurta, naiz espresota berez ere asko irakurtzen dut erderaz, eta berez irakurtzen euskaraz, eta euskaraz berezik hitz egiten dut. Bestela ez dute idazte, unibertsitateko gauzak eta baren. Sin más. Hori nire gertan entzai bai. Claro, baina eski gazteleraz, gero, claro, heltzen zidan, como, jendeak idazten zituen lanak, eta zen como, wow, qué lenguaje más, como, claro, euskeraz claro, no, pero eski lanetarako, en plan da, como, euskeraz ondo nabaritzen da, en plan da, como, ez da... Euskara zientifikoa dakizule azte baina gazteleraz ez? Hori da, ez gazteleraz zientifikoa, claro, como que, nire egiten zet pizkat, como, raro, a veces, bereziki, plan, jendean digo, pero ¿qué haces escribiendo así? Que parece aquí del siglo XVIII. Vale. Plan, gauza, eta también las tildes, porque claro, yo no escribo ni tildes, ni usten dut correctoria.
tildak idaztea, eta ez dituenak idazten, pues jartzen ditut gero, baina nik ez ditut inoiz bez idazten tildekin, baina jendeak, claro, dominatzen zuen en plan automático, eta ez un horrelakorik behar, jo, joder. Claro, baina, bueno, sin más. Kaixo, Minervas, ¿no? Minervaska. Aupa, Minervaska. Hala, Minervaska? Eixo Minervaska. Musutxo bat, zure txat. Minervaska. Baina, eso ezagun bat da? Nerea ez, bintzat. Ah, Pues bueno, vale, etorri. Ai ama, filologa hispanista esateko un txarrata. Hemen zatu, da, justo. Bueno, pues, egunen batean eman nahi badizkiguzu, tildeko ortografiako klase bat. Mesedez. Ondo legoki. No, es que gainera, duela gutxeran ja bukatzeko tildeen gai hau. Tema tildes. Tema tildes, bai. Partikularrak ematen ditut, sumei, pues para ganarse unos dinerillos. Eta, justo, aurten, nire klaseak ematen dizkio da numeari, daude lantzen iatoak, diptongoak eta lakoak. Osea, que mítico. Kanik astutan ituen guztiz diptongoak noiz ziren. Ja, diptongo, bueno, no, yo creo que da que diptongo neukan como completamente. Eta horren izan zen, eman behar izan nion teoria hori azaldu behar izan nion, baina ez nuen ezer goratzen orduan. Berrikasi behar izan nuen atal hori azaldu izateko, eta orduan orain nahiko fresko da duela gutxi landu egin dudalako. Baina, tamien te digo, hau irakasle gehienik gertatzen zai, oza, ez dira espertoak atal guztietan, eta nahiko ohikoa da. Hombre, cabrón, baina tildeak akitan on jarri. No, tildeak, ni lo de llano estrujura eta aguda, me la sé. Iato eta diptongo, se me lía. Joder. Eta gero esango duzu, analisis morfologiko da holan? Bueno, nire lehengo zeroa izan zen nire lehengo penkoa izan zen lengua castellana. Ez que ez dakit zero izan bazen edo bat. Negatibo, igual. Zero edo bat. DDH hirugarren mailan. No. Lehen hezkuntza. Ez dakit bosgarren edo seigarren mailan izan bazen, Peiorekin, Peio irakaslea. Joder, es que Peio bai. Eta azterketa zen lo mítico de morfosintaxis, de ematen dizute esaldi bat eta complemento directo, complemento predicado, verbo. Mi baniko. Pues te lo juro, oso txagar nintzen de bai, soy super fácil, le preguntas qué a la frase y tienes complemento directo. Ez da inerraza. Eta, tío, es que bakarrik atera memorizatzea, es que ya zaila, memorizatzea memorizatzea. ¿Dónde? Ez dakit galetzen, ¿dónde? Aditzei? Bai, total, eta gero zegoen bai, que si conjunción, no sé qué movidas. Bai, subordinadas. Bueno, ez dut nahi berriz, hori ez. Banik batxigerkon bezu eman behar dut. Ja, hori bigarren maila marko dut. Eskerrak lehen eskuntzan hori lantzen ez dela. Eita gaza? Ja, bestela, lehen eskuntzatik nintzen pasauko, literal. Bukatu behar duzu, bukatu zia gaia de lo de eskiatze eta holan, edo eskinia galdera bat? Bai, no, sí. Hori, zuze egingo duzu, zer, nahi zauz, lehenengo batxillergoan, esan duzu? Bai. Eta gero zer egin nahi duzu, bigarren batxillergoa bukatu, oza, batxillergoa bukatu. Zer gustatuko ditzen Asmoa dauket, itea unibertsiade bat, la típica, baina gero antropologia, edo antropologia da, zer de historia erotuta... Bai, mi fakultad. Bai, antropologiko alboan. Donostin. Antropologia edo antropologia sozial? Notak ematen. Bai. No, baina antropo ez deko not askorik, Filo bezala. Ekarri gazte, filologia zona daude menizatzen karrera. A Gasteiz. Osa, ze filosofen zelek dago Gasteizen. Hori esaten dugu minere... Claro, nahi duzu zerbait como historiaren... antzeko dolan edo... Claro, zure movida zer da, ikasteko edo egiteko lan, zein da zure movida, zein nahi duzu, plan, historia? Lana, ni oso... Nahi, ikustaritza, gidoiak idatzi, holako gauztak igual, asko gustatzen zait. Periodismo. Personaje total, baina, bueno, gero igual, pues... Ez dakit, da igual... Edo hola dauket, seguridad, nire plan guztik faigatzen baduen, inmaster errex bat.
irakasle izateko eta DBH-ko historiako irakasle bihurtu. Hartu alduzun erabakirik txarrena. No, egia esan da antropoia da, que normalan antropo ikasten dutenek uste dut irakasle izaten direla, Osea, unibertsitateko irakaslea, eta ja, lo top izango izateko como irasle o investigador edo hola. Baina hori... movida. Baina hon polita da, polita, eski lurtara egiten du. Mira, Minervaskak esaten digut, DBH eta batxillergoko irakaslea naiz, eta ez dizut hori gomendatzen. Mira, ni magisteritxe ikasten nau, eta lehenengo urtean, irakasgai bat genuen deitzen zela irakaslearen funtzioa. Eta justo irakasgai horren, lehenengo gaian eman genuen. Índice, nola da, índice de depresión irakasleetan, holako bat. Eta ikasi genuen DBH-ko irakasleek depresio gehien duten irakasleak direla. En plan, eskatzen dutela baja por depresión, altuena duten irakasleak direla. Ez que DBH da justo gazten garairik zarrena. Bai, zaku guztotako jendekin enez erritzen. Klaseak die lotxa bat, lotxa propatzen klaseak die lotxakin, Gero bezala, thriller bat naiz, dekaile eta ja ez egirekin begira gazai. Hostia, claro, es que gainera gaur egun, la cosa de los chavales izango da, thriller izate eta holan, que eso tiene que ser mierda, boa, tiene que ser todo loco de la paqueite. Holan, Vete a la sonora, métete en ketamina, coño. Mira, holan, como dato, es que eso, bueno, benein nuen esan. Tú, zenbat demora da natzagu? Una locura. Ordu bat, pero de verdad hain dira, bueno, de dira toi. Gatzen dugu la orden gutxi, ¿no? Ahora esan dugu sortziterrietaraino. Bai, lo que veamos. Bueno, esan egin nuela, jarraitu baino lehen, holan gure inguruaren txat, taikondo egiten dut, eta taikondo... Ja bukatu duzu, no? Ez eso, bai, taikondo egiten dut. Eta taikondon mutil bat dau, nire ikastolara joaten dena. Osa, ni orain izan ikastola, baina bera orain dau ikastola. Eta esan dit, gure ikastolan orain, modan dagoela, onitzan izatea. Carmelon, izate. Bera, nina... En plan, es que desde que mina del morro... Otaku izate orain modan dau. Es que mina del morro... Eta ez eta guantatzen. Eta gainera... Total, eta gainera esaten diot, porque ni ez zian esan otaku izatea, esan zian, ez onitzan izatea. Zera otaku, no? Bai, hori. Ez que... Esa gara ze bat da, una jendea Naruton outfitozokin... Ya bintxan tizala... Txiokin... Es que justo... Es que justo errarizatzaileak esaten zuen bitartan egin du. Hori entzuta, es que mortal. Hasi berrian hasta lan asko gustatu behar zaizu giroa aguantatzeko, dio. Ba, Minervaskak. Nei gustatzen zai, baina ez da gira bandoko nu tipo kase nei adarra jotzen denbora guztin notea. Eno ez gira bandoko nuke. Ni beso. Pero azargara zuzentzearez. Azkargara zuzentzearez. Bueno, eso es lo mejor. Ya ves. Terapio, bumba! Ni adibes, ni eske gustuko pilo bat umekin egota tal, eta horregatik gustatzen zait lehen hezkuntzan egotea. 6, 7, 8, 9 urteko umeekin. Oraindik ez dut probatu, 3. zikloko umeekin, teorian aurten praktiketan hori probatuko dut da. 3. zikloko? Plan, 11 eta 12 urteko umeak. Osea, segarren... Segarren maila ez da 11 urte? Da 11. Vale. Eta teorian aurten probatuko dut haiekin egota. Eta ez dut inoiz esperimentatu hain nagusiekin, eta beldur naiz. Nik uste zigarren baina noltik ez zaula horren beste. Daude justo hor mugan oraindik. Eta gau, ni ohituta nau 6 urteko umeekin egotak egon unos amores que me los como. Eta, claro, 9 urteko umeekin ez dakin hori izak, porque claro, 6 urteko ume bat, nire 6 urteko umeak ziren fan de Zetak. Vale, hori zen... Zetak eta kainakai. Literalmente zen, Mercedes, Zetak azken bestia. Ez dut ezagutu oraindik otaku umerik. Ez ditu vale, 11 urte ya, vamos a triunfar. Orduan, 11 urterekin ya va tocando lo de Naruto, esas cosas. Orduan, a ver nola den olaku umerik. Edo no den nola den, ez da? TikToka daukea, bosarren baian ja Fortnite'en iruditzen ezten die.
Da pixka, oso generazio... Bai, hostel Horren Fortnite. berez hasi dara. Oso eredu txarrakin... Bueno, a ver. Ez da berez, Bueno, Fornite hasta un punto ondo, baina gehiegi bada, en plan, Fornite friki ume. Hoi ba, pila bat. Zer da, Oye, pues un friki de Ah, Fornite. friki, nire dio fakey. No, Digo, ¿qué no, dices? friki. Es que justo partikularrak ematen dizkiodan umeari, seigarren mailako ume bat da, eta fan de Fortnite ikusten ditu todos los míticos vídeos de forniteros de retos de mierda eta Vale. me encanta el Fornite, lo juego todo el día. Olako bideak eta mesedes utzi Fornite bideojoko gehiago dauz. Vale, parkatu, Beira, hoi mazuen bat da. Nik debekatuko nikuzke online dien bideojokok. Mintzat, neurtu zetio. Nik uste asko zen mundu hobea Txiran bezala. online eta zuri diru ateratzeko dien bideojokotik kanpo mundu hobea dago. Es que, actually, nire irakasle bat, osasun nahasmen... No da? Osasun eta mendekotasun nahasmenduen irakaslea. Osea, mendekotasun, en plan, adicciones eta holan. Egiten ari da, eta egin ditu hainbat ikerketa, plan internet, bideojoko onlineen inguruan, lootboxesen inguruan, horren egiten ari da. Eta ciberbullying eta holan. Eta eske justo esan du klase bat, non azalduzun, imagínate, asaltzen a todos los A ver, no eso malas, baina jendeak psikologian ez daki zer den lootbox bat. Benetan. Ba, hoi da arazo nagusie, zatio horrek hoi da adikzioa sortzen dona, ludopatia sortzen dona. Claro. Arazo nagusie hoi da, serion. Osa, FIFAko kartak die lootbox bat. Bai. Kaseialdeko kajak die lootbox bat. Edozein gauza, da adana tokau zerbait, da lootbox bat, eta oso arazan dira. Oso arazan dira. Bai, eske justo hori izan genuen klase bat, eta sin más, porque adibidez baita ere CIE da, oza, existitzen dira como bi manual de psicología de diagnostikatzeko. Bat da, DSM, delako Amerikarra, eta bestea da CIE da Europako uste dut, bueno, sin más. Eta CIE badao sartuta bideojoko onlineen, no sé, adikzioaren nahasmendua, eta DSM-an ez. DSM-an normalean da como over. DSM-an ikasi dut. Ez que hoi Belgikak eragintzon lege hau bat sartzea, Belgikak deberretu ditu lootboxeko guztiz eta bideojoko onlineetan euren bi ordu baino. De hecho, orain Hori iritsi da, baina Brawl Star jokoan kendu egin dituzte lootboxak. Overwatch ere. Bueno, eta berriz jarri ikuste beste modu eskutuko bat. Bai, en plan, jarri dituzte, como izartxo batzuk tal, moldatu dituzte, baina ezi kasak kendu dituzte. Bai. Ez que publiko asko galtzen da, adibidez FIFA... Buah, es que lo de FIFA es loco, Izan Belgikan, Txinan, eta abar ezin du ezaldu. Bai, era. Lootboxegatik. Es que bereziki da, es que segon como analizi bat non jartzen zen bideojokak eta jartzen zuen. Hemen dirua sartu daiteke. Dirua sartzen dena, benetan, no seke, sartzen den dirua atera dezakezu aplikazio beretik, no seke horrelako gauzak. Eta adibidez, kasu larriena zen FIFA, porque sartzen duzu dirua, da aleatorio, hausizkoa da, eta gainera gero, zu saldu dezakezu, zure pertsonaiak diru gehiago irazten, osea, da, izan daiteke, ludopatia. Eta gero beste zen, CSGO. CSGO B. CSGO, lotxagarria da, osea, jokue oso hona da, nizigero atxekaten dau, merkatu beltz guztie, Bai, no. De hecho, CSGO €1 euro, pistola bat, ikeragarria da. Baina bai. De hecho, es que gainera justo nire unien nik ez nekien, no? Baina, unibertsitate batez ere gizonak, bueno, batez ere ez dut bakarrak, dute, orain modan dago ez daki nola da FIFA Fantasy edo ez daki nola La Liga. No, pero el Fantasy es... Bueno, Bai, baina en el de la Liga bai. Eta da, Ez da como el del LOL. No, pero el Fantasy, o sea, ni alguna jolazten dute eta da, sin más. ez daki da, bai, sortximia puntu gora, bera, eta no seke, eta gero horretaz gain egiten duten plan, rondita de FIFA Fantasy, eta gero sartzen dian el bet, no, da bet 365, vale, en vale. casa de apuestas de verdad. Claro. Que nire ezagutzen duzue Mutila, P. Bai. Atzo, Seguro. Seguro. bai, apostatu dut a que Corea del Sur gana. Eta era fútbol partido batetani, baina ikusten duzu partidu hori, ez, baina autobusan aposto egin dut.
Gainera apostoak orain diak como arrarak, en plan, egin dezakezu adibidez. Apostoa de egongo dira, yo que sé, lau corner baino gehiago. Egongo dira, lau falta, no sé cuántas, plan, como que ahora apostoak en plan de... Super zehatzak, bai, hori da. Eta orduan, como que tenéis como multiplicadas, es que lagun bat... Eta gero eta zehatzago izan apostoa gero eta diru gehiago irabazizak ezu. Ja, bai, claro. Hor, gehitu nahi konkrena da, nik badakitela, nire ez oso investigatzailea estudiona, zein egiten dikun bideojoguk eta hola, nire guztan nintzak informatzea, ez jolaztea, beste informatzea. Eta kontu da, kirolbet bada ba euskal apostuetxea, euskal, komatu horren, apostuetxea. Kirolana bada ba, kirolbet. Badakizue, apostuetxea. Bai, honen aplikazioa induen sortzaile berdinek, estudio berdinek, da la Liga Fantasy aurtengo edizioa eguna. Es que claro, la Liga... Datu bezala. Claro, es que la Liga Fantasy en sí da como apuesta, baina ez da apuesta, porque no es da... Da bidea irekitzea apuesta. Claro, da el inicio. Baina ez duzu, pero en sí es da... Da como la marihuana la droga. Hori dino justo Minervaskak. Oso bere aburuz, oso erraza iruditzen zaiola, salto emata lootboxetatik apostu etxeetara. Bai. Eta, de hecho, lehen eskuntza, bigarren eskuntza edo batxiergoan gaudenean, nik ezautzitu kideak apostu etxeetara joaten zirela, 8 urte baino gutxiagoekin. En plan, ja, 16 urterek joaten zan. Gainera apostak, joaten zala da rule, sartzen dituzu 40 zentimo, eta apostu egin dituzu, eta gainera, eurillo, makina hauek daudenek jo que se tabernetan eta holan, eta ez dizuten ez galdetzen. Normalean jaten dira kasino, joku etxetara. Baina, no sé, iruditzen zait nahiko oza, 15 urterekin ja basau sartzen, apostu egiten, jo que se, Guatemalako ekipo bati irabaziko duela, eske zer ingo duzu gero 20-25 urterekin. Que, argoiarin nahiko libre gare hortik zete, guaindik izan apostu etxe indartxu nik uste dut. No han llegado las casas de apuesta. Txiste bezala Donostia junda gare nire honek, un makina batea, sartu boleta mar sentimo eta ikusi dugu ez ezkera 4 euro, eta gaitu die flipatzen, baina eske... Eta hain esaten guain, rentablena dela Donostia ematea boleta mar sentimo, eta horrekin bokatik ebertzen ez zula, baina eske... Nik uste eta igala eredu batzuk hartzen globalen ez bakarrik apostutan dana pixkat, ez dakit, dauna bideratuta konsumismoa eta... No, ez dakit, pixkatu ditzai, dena daula ondo eginda, gu horreko guztak konsumitzen eta jarraitzeko, nik uste dut. Baina, hori nire konspirazio dut. Bai, no, si, zera funtsaltzen du, no? Eta bera, Minervaskak dio, nire ikasleak batzi eta DBH laukoak aitortu ziaten apustetxetara juten zirela. Edo horretan sartzen dituztela euroak, eta flipatu zuela. Normala. Gaur egun asko zerrezago da, eske gaur egun zara joan behar ez da haun reta, mugikorren bitartez apuste egin dezakezune duzun tokia. Eta inbertsio kikoa, inbertsio kriptomonedak egin dagoela, guain oso modan da gai hau de inversiones eta oso emprender eta jados eta... Lo de las criptos da un cabezas eta... Ez que han da como apuestas, o sea... Da egotan gutxirekin eta holan beti dira apuestas. Ni hau... Kriptobroak ezagutu nituen unibertsitatean, ni justo batxergoan oraindik ez nituen ezagutu, baina unibertsitatura heldu nintzenan, nire erakutsi zidaten, bai, begira nire grafikoak, begira, duela hilabete bat, 500 euro nituen, eta orain 700, dal, eta soilik sartu ditut 5 euro, da lokísimo, tal, baina ez dut aterako, porque a largo plazo, hobetu izango da, tal. Eta... kriptomoneda erortzen da, eta ja, hori niri harritzen ninduen de, ostia, 5 euro atera ditu, eta orain 700 euro ditu. Ez que, falso, ez dira 5 euro. Ez daki zema dire, baina hori da, esaltzen dizutena, eta gelditzen zara, como, haiek agian esatu dute pa flexear, eta ni gelditu nintzen... Bai, benetan da investigatutasun. Ez, porque, kriptomonedak dira que zu, sartzen bat duzu diru gutxi, irabaziko duzu diru gutxi. Bai, eta sartzen bat ez du gehiago. Ingurun, seguruna da apostatzea, eustea oso minimoa, baina minimoa gutxi lortuko dezuna. Osa, diru ez nire bedezu, baina
a largo plazo, ez gertukoa. Claro. Gertukoa beti da, segundu lehen izan da estafa da. Azkenean da, como apostar bezala. Pues, ni garai hartan hori esan zidatenan, me lo planteei todo de, hostia, pues 5 euro sartu eta itxaute urte bat eta ditut 1000 euro. Gero ja ez nituen sartu, porque soy un vago. Baina, eske oso erraza da, honetan sartzea eta... olako, jo que batez ere gazteak, lanik ez dutela eta diru asko ez dutela, pues, kameratzea horrelako gauzetan sartzeko. Queda como dinero fácil, ez duzu zer egin behar, sartu diru hemen eta bueltan izango duzu 10 ratiz gehiago. Orduan nahiko potente, nahiko potente. Nire gertuko lan bat, ari da ikasten probatzen, inbertsioen kontu hau, eta pisketa hau lehikatuta, baina, bueno, alare, perfektu zikun, 25 euro. Eta bitcoin, guen dela 4 urte. Pentsa, oide behatxe baten obi. Vale. Guain, eusen eukitzea guen dela 2 urte. 92 euro. Baina, gero, 2022 intzaren bitcoina eroi. Osa, zer, bitcoin bat, $1000 balorauta, eta basatu zen balio izatea $21,000. Eta gatu eta esatu zen baino diru gutxi gaukitzea eritzi zen. 18 euro ekin geldiko zen. Hau asko gertatu da, eta hau zantzan bitcoinetan izan da kalte nagusina, zenen jende gehien eragintziona eta kalte oso handia esan. 1.000-tik 28.000 asko da. Ja, es que horbe egon zen como bajada oso handia, eta bai, pero bueno. A ver, nego zuek beste... Bai, beste aldatzen da pizkat. Oso gutxi itzein dut nire alde sare sozialetako aldei buruz. Eta gamer? Beste saio bat indik a ber, etxe nahi nun sare sozialetak baino gehiago nahi nun itzen bideojokuei buruz, euskerei buruz eta regulatzei buruz. Jasika itzeiten lootboxei buruz zaula. Orduan, zituko eta baina ditzen los contentei buruz. Ez dakit badak zetan los content da... Asaldo, Asaldo, bai, hori seguro. Asalduko dut, bale, da interneten edo, bueno, artifizialki edo galdudan edukie, ja interneten behi daukatela ez dena aurkitzen. Eta ez dena aurkitu, baina ez ikustana. Baina ez da moduiko lortzeko eta beretak handu dana. Eta oso gutxi, eduki gutxi da, baina oso interesgarria da. Eta euskaraz, Euskal Herrin bada ere. Nik daukaten ezagutza bakarra da bi joku, Durangoko azokan sartu zienak, nene infantzia oso izan dienak, eta gaur egun ez da argazki bat, interneten, ez da tweet bat, ez da komentari bat, ez da interneten. Gaur egun, eta egin bilaketa oso gogora, eta hau nuken pentsatuta bideo bat itxeko, joko hori buruz inburta izatzeko, baina, bueno, ja hemen aurretik ego eta... Exclusiva. Lehenengoa da, hau, dala ekotxi dioten hau. Lehenengoa da hau, eta da, Baxuga Esurtearen bideia izena da. Eta da, partxismo duko bat. Dijona, pixka, animalista txamarra da. Baina, bueno, ez da joko política da, partxismo duko bat. Uste Bizkaian daula gaina binteuta. Deiko txukune. Da guztiz euskaraz. Bai, guztiz euskaraz. Eta ez dauke erderaik ez dauke Euskal Herrin indakoa. Hara sortzailea, Bizkaiak patrozinatzen du Bizkaiko foru aldundik. Eusko Jaurlaritzak eta... Hola, ez dakit sortzailea izin dien, egesan. Bueno, ordenagailu eskarik oso eskasak die, Windows XP eskatzen duen. Windows XP, que duro. Eta, bueno, Igual dituzu bideoak zure kanalera horri buruz egiten. Ez dakit igual, eskatuko diot, egun baten hortzen bat kontaktu jartzea enpresa honekin. Nolaria ezaren salmentan, eskatuko diot igual, abertzati diketen interneten deskargatzeko aukera gisa edo jartzeko ermoin aukean. Zatio, iruditzeko oso produktu interesgarri diela ikusteko Euskal Herrien bada. Eta hori Windows XP ordenagailu bat aurkitu. Ez, Windows amaikan funtzionatzen da. Amaikan bea, bale. Gestionetekin do, eta hau bai, bat. Baina esken nire benetako infantzia, hau da. Hau. Trikitxikrien abentura izugarria.
Wow. Hau da nire infantzia guztie, eta da plataformero bat. Ez dino, Mario pixat kontrolak nahiko txafalti, neko ezkari, da kontrolak onartu gara dut, baina musika. Eta trama kontatzea spoilerrekin. Bueno, ez da spoilerik, ez trama da bidero. A ver, ez igual jolastu. Literal, oza, kontatu. Ja, bale, bada. Dare. Ze brutalak izenak diote, de hecho. Es que dira, en verdad, potentes. Ja. Bueno, ba, txiki da, trikitixa bat. Eta bere aitona dau, aitona kimbizi da. Eta ikendik uste dau, teklatu, tipiko musikari teklatu egitekoa. Baina teklatu da gaiztoa. Teklatu egiten dugu euskal kanta tradizionalak laportu. Aldapangola. Euskal tradizionalak. Ez, aldapangola kenean ez kamatik dira, ja gehiagik. Ikusi mendizaleak txori eta hau. Bale, dare, bederatzi maila, oso maila gutxi die. Behatzi maila. Hiru maila die, lehenengo iruk dare Gipuzkoan, zeuta. Ez. Lehenengo iruk dare Bizkaian, ubikauta, diena Omako basoa. Omako basoa ez zidera. No, Omako basoa Bizkaian dago. Bizkaian. Barkatu, ikusten nire ubikazioan. Bueno, Omako basoa Bizkaia da. Oso grafiko politek, oso musika politek. Eta guzti esiketzi horten egin. Lehenengo hiru niberak die Omako basoa. Bigarrengoa die Donostiko Santa Clara isla. Eta hirugarrengoa die Donibane Gaztik. Donibane noizun ez da gitako bateko katedral bat. Bai, ez dakin, bai. Bueno, Gaiztoz kanpo. Claro. Orduan. Nibelak ondo areto dena, denbora bat da hamar bizi, betiko simplea da. Baina joku honek, joku motxonek. Eta gero dare izterrexak eta hola, oso izterrexak eta dare, bueno, baina gutxoko bitartan. Izterrexak eta dare, eta pizkat da oso... ez dakit. Joku base da, oso motxa, baina horrean egin badezu referentzi guztik harrapatu, eta egin harrapatu. Claro, rejugalia. Izkutauta ez, gehi. Osea, basikoa, dena nivel normal bat. Ematen dola ez daukela, baina hitzen baina bez hau espezifik ontan. Koordenada espezifik ontan, desblokeatzen da, zona bat, ikin dena referentzien gernikan moportaketai. Literalki, oso Joko hori... Ez que, claro, run baten egiten baduzu X gauza. Bai, oida. Joko hori inspiratu zuen Super Mario Wonder. Literalki, Wonder oso joku gona da. Guaitxa basatu ez. Bale, baina... Orduan. Joku honen netako kontu da, nire infantzia osoa hemen dira da. Hau izan da leheneko bideojoku, Hostia, Hau izan da... Zure demo bideojoku potente. Bai, eta gero New Super Mario Bros. DS. Classic! Denena, nirea, praktikamente nire izan zen Super Mario DS. Bani garaien ja zarra zan, nire garaien ja 3D. Claro, es que nire gara... Gurean baitare. Jokoa... Ez zarra baina... Irten zen 2005. 2005. Ni Nintendo DS... Gu gara 2002koak eta jokoa atera zen 2009. Nintendo DS 2009 izan. Bai. Osa, irten zenen jokoaren ikesien jaio. Oida, eta bueno, joku honen historia da, eskola, lehen hezkuntzan, eskola eman nula. Zati, joku honen historia da, ez ezula behar CD-a deskarra jarrita eduki, joku nui biltzeko. Osea, CD da, antipirateriaik ez dauke. Iten da, hendik ezu, klik derecho, duplicar, eta ja alde zibili bezutena gai. Pues pasatu porta. Horregatik, igual ziatuko nez komunikazioa jartzen sortzaileekin, a ber, txiko... Pues bai, egin dugu drive baten, Oida, horregatik, elburue, igual hori importante iruditzen zait. Vale, orduan, eman un eskola, eta eskola nu, hitazo, osea, hitazo. Eta orduan, etxeken dituen lehiaketak, joku honenak, eta historikoa.
Zuzeneko baten ningu gameplay, walkthrough. Bai, igo behar duzu bideo youtubera, gelditzeko betirako. Bai, nahi dute inmortalizatu, joko hauek. Eta gehiago guzti bat zegoen beste bi edo, baina ondik bi hauek bakarri dauzke dela. Pena handi ematen ditzatio artelan bat da. Eta hautatik aparte, los contentetik aparte, bueno, los contentetik jo egongo da, asko ez bideojuegotik aparte, bideo, kultura... Horiek asko ez egiten dure buruz. Digitalizaziotik aparte, aurretik egongo zen, 1000 eduki galduko ziren. Baina... Digitalizaziotik ondoren, adibidez nik bi artikulu idatzi ikut game gantzian, hau ez da promo bat. Toma, blogger. Eta blogger. Bai, eta blogger aparte. Da polipatético. Eta posible da galtzea eduki hori, ez agertzea. Da euskeraz ez da konserbatzen, da badale organizazio pila bat inglesak eta espainola konserbatzen dedikatzen dienak, baina euskeraz ez da momentu egin. Eta adibidez, guain barkatu txapalatu zen horiek. Hilabete honetan nahi dira ospatzen Euskal Game Jam. Euskal Game Jam bat da, sortzaileek denbora burritu daukeak, tematikaz jakin bat buruzko berileko bat iteko. Eta nahi dira ospatzen Euskal Herriko sortzaileen Game Jam bat. Game Jam honetan, lehenengo postu kartzen ez ikusten haren joku gehienak desagertu dira. Hori Game Jam askotan gertatzen da. Nire goratzen naz, duela gutxi, behatzen ari nintzen kable HDMI bat etxetik eta behatzen ari nintzen nire aitaren portatilaren funda eta hola, eta ateratzen dut disko bat, que es este disco? Ateratzen dut eta irakurtzen duana da Mago de Oz, juego de ordenador. Idatzita, a rotulador, diskoaren gainean, yo digo... Osa, nire justo bideojokoen inguruan, bueno, bai izan ditu dala diskako jokoak bideojokoen inguruan, izan dut Age of Empire, Asterix Obelix, Age of Empire Beat, por cierto. Orain da ikustut konserbatzen ditu da ez dakit non, baina behau gertatzen da gero askotan antzinako bideoekin, bideoak gordetzen zirako VHS formatuan edo DVD formatuan, CD formatu markatu, modernoagoak, eta orain dura gutxi hasi naiz pasatzen familiako antzinako argazkiak digitalera, porque claro, eski garrantzitsu iruditzen zait, olako bideoak galdu aldirelako, oxidatu aldirelako, apurtu aldirelako, orduan hauek mantentzak ordentzea, urrengo belaunaldietarako edo nahi baduzu 50 urte barru berriz ere ikusi edo jolastu, garrantzitsua dela horrelako prebentzio ekintzak egitea. Erreferitzen nintzen, ez da zure bideojokoi balioak kentzeagatik bideoi balioak kentzeagatik, baina erreferitzen nintzen proiektu profesionala. Bai, oza, bideojokekin be ere, oza, hori be... Pelikula bat. Bai. Sonic ezin da desagerrarazi. Inbarko ditu... ¡Qué susto, coño! ¿Cómo tienes tan alto, Josu? Por si acaso... Joder. Barkatu hasi gara, zuzenen gaude, bueno, zaitugu, bale? Zer esango zerbait. Bai. No, eta... bideoekin... bueno, baita ere existitzen da lo de Wayback Machine, que claro, ez dakit zen da causa, porque sortzen da, difamatuak izan bar direla, o sea, izan bar ditu como, no sé cuánto, hori visitas a la página, ez dakit, tráfico. Hori da, egun baten, ez dakit zen batekin, gordetzen da. Baita Wayback Machineen erazoa da, multimedia edukie ez dela gordetzen, eta beraz, ez da bakarrik testu gordetzen da. Claro, gordetzen du el HTML. Claro, vale, ya, bueno. Pues, prebentzio olako gozak. Ni adibidez, nire goi mailako grado superior, trabajo de fin de curso egin nuen sobre la preservación del videojuego. Ah, bai? Bai, porque, o sea, iruditzen zait como algo importante videojokoentzat. No, de hecho, justo, agian ari da ez doa, baina lehen komentatu dugu, Baitibait, dela youtuber bat, ni asko gustuko dut, eta hitz egiten du justo dauka bideo bat pirateriari buruz, eta esaten du ja ona baden edo txarra baden, eta esaten du askotan
pirateriaren beharra dagoela, batez ere olako jokuak ez desagerrarazteko. Olako jokuak, Arruartek erakutsi digun antzeko joku askori gertatzen zaiona da, ez daudela plataforma desberdinetan. Osea, ez daude Epic Games edo Steam edo olako plataformetan, eta beraz pirateatzen ez badira, gertatuko dena da, galduko egingo direla. Horregatik dela, beharrezkoa pirateria hori egotea ez desagerrarazteko material hori. Orain berez, ez da como que zu pelikula edo, bueno, ez dakiz pelikula, baina txinetan, como que bidali behar duzu ez dakin nora versión física bat. Bai, orain dela 2 urte, la Biblioteca Nacional Española dago hartzen Espainiako bideojokoak. Hori da. Eta gordetzen. Hau eman daiketa da? Hauek eraman dizketa da? Ba, ez dakit. En teoria, bai. Bai, igual, A agian la bai. Biblioteca Nacional de Madrid. Ez Madridia, ez. En teoria, baina da Colección kopia Goya de bat Madrid. egiteko. Bai, kopia bat egiten dute eta gordetzen dute ez galtzeko. Gordetzen dituzte liburuak, pelikulak, guztia. Unibertsitatean. Espainian egindako arte guztia. Ja. Baina, nik ez da Madridia ama... Ja, es Madrid da Madrid. Bueno, bai, ez da... De hecho, Hori seguro que justo de gorde gauzak, hau, baina egon zenean Pedro Sánchez, la pijera kinki, atera zen duela urte batzuk ere sortu egin zutela preserbatzeko Espainiako memeak. En plan, zabaldu zutela atal bat de, pues, Espainiako pelikulak, Espainiako argazkiak, baina ¿Dónde están las máquinas? Tesoro Nacional. Espainiako memeak gordetzeko atal bat zabaldu egin zutela, eta hori be Espainiako kultura zela eta preserbatu egin behar zirela horrelako gauzak. Como hago que gire. Ahora en la Zera Biblioteca bezala, Nacional. memea bezala, Pedro Sánchez sabe más del perro que de Sánchez. Olako memeak, en teoria, bertan dos gordeta. Zein da el limite? Zein da muga? Claro, Martinen bio alde berserk gordeko dute. Claro, es que non definitzen du zer sartu alde, porque igual daude meme batzuk dira oso bastoak, haientzat, onura, gustukoanak ez direnak, baina guretzat dela historia edo kultura de España. A ver, hoi ba, naiz eta oso gauza serioa dan, eta benetan, inda, gore, beltza eta kenduta, eta noski hori ez da gordeko. Eta igual, komedia gordetzea ez, gauza osasungarri bat alako igual, baina bai, bere izanatako kultura eragin duen gauza bat. Ez da gero batu, kulturan eragin duen gauza bat, azkenan izatio, ez eta igual ez da gauza bat etikoa gai dena, eta inguru nizuzutako, eta gau zintzen aipatu da, frankismoa izango da, frankismoa inguru nizuzutako gertakarik, ba... Memek gorde ibardia baita, zer da kulturak ze ikuspegi dauken gertakari horiekin, nire ustez, ez dakit, Bai, baina baita ere zein gordetzen ditu ez da zinez. Mira, Minervaskak dio nik eramaten ditut, filologa hispanista, ez zaioa sola Madrid ajutea. Sí, egia da, dago pila bat gauz, tipo, gordeko duzu pornografia Espainiako. Hombre, pornografia ez. Bai, baina, obviamente, baina... Hori da, Espainian egindako gauza bat da? Ja. Baina, orduan, da como para comparar, o sea, memeekin ez duzu gordeko meme bastoak. Ja, en plan, O sea, gordeko duzu, en plan, un chiste egin zuela David Broncano orain dela 2 urte, ¿sabes? Bueno, acá, y la gente, jajaja. Baina adibidez, lehengo duela 50 urteko telesaiak zirela supermachistak, homofak tal, hori korreta. Hombre, Torrente película dago considerado, o sea, Europak konsideratzen du como tesoro español. Ja. Osa, olako gauzak lehen eta gaur egun gordetzen badira, digo yo, orain bizi ditugunak be, no? Bai, nik uste abisu batekin, noski bete abisu batekin, hau ez da zuzena... Bai, en plan, más 18, no? Contenido sensible, no? Sensible ez, oza, ez da zuzena eta ez da persona sano baten benukie, baino kulturan isla bat da, gainarteko kulturan isla bat da, eta, bueno, hori Mira, Minervaskak dio erromatarrak pornografia pintatu zuten. Bai. Liburutegietan baita daude horrelako liburu. Claro, es que... Bai,
Erromako kaletan, Erroman legala zala, bueno, Espainia oso modan da mafia hau, pornografiak natuta. Eta Erroman kaleetan marrazten ziren iketzen eskulturak, singalatzeko lokal horiek nuntzen. Desberdina zen lehengo kultura gaur egun, adibidez lehen gehi izatea ondo ikusita zegoen, eta gaur egun aldatu egin da gauza. Gaur egun asko sobeto, baina nago esaten lehen la mitiko Grezian txinan. Esaten deza, ez lehen de dura berrokota. Nola montatzen gehan, oin da 10.000 urteko gauza da, Baina ez da... Todo vuelve. Como el Flow 2000. Ez du avanzatzen, ez du aurreatzen. Nahiz duena, nahi mazu guain helikopteroak jarriko jazu pertsona bihurtzean, baina ez du avanzatzen. Gizarte bezala. Bueno, gauzatxo bat. Zoritxarren joan barko gara bukatzen. Noski. Nago esaten, dramatxo gorako patadón. Eta guatik balitz, gehiago eratuko inateke hemen, baina eske justo gaur ordutegi mugatua dugu. Noski. Eta utzi ditugu hainbat gai ikutzeko, baina bueno. Segunda parte. Etorkizun batean, Segunda parte. Oye, ya presentzialki. Arruarte streamer parte. Conexión Goyerri Diego, Lortxean una medalla olímpica y así eso. No, baina, bueno, etorkizun batean pizkak zure bizitza aktualizatzen, tal, eta bertako esperientziak lortxean. Eta kolaborazio bat edo nahi badezue bideo matiteko edo, nahi badezue mondaudekeu edo. No sé qué, nahi badezue. Hablamos de negocios. Ya hablamos de negocios. Literal. Así que bueno, pizkanaka joan barko gara gurtzen. Eskerrik asko hori da, Ate, Piermander, a los coleguis, Minerva Vasca. Eskerrik asko noski Arruarte zuri etortzeagatik gomidapena onartzeagatik. Eta jarri gure abesti famatua mesedez bukatzeko. Eskerrik asko Minerva Vasca, espero dugu laizter berriz ere hemendik ikustea. Urrengo astean maketu erratia izango du berdinez, ostiralean. Espero dugu, arratsaldeko 6etan beti bezala. Eta nire urrengo astean ingo dugu anuntzio txiki bat. Bai. Anuntzio txiki bat, Bueno, tiramos a separar guazela. Ya dugu anuntzioa. Baina, bueno, eskerrik asko. Así que txalo bero bat Arruarteren txat. Gio zeuzio horietatik. Eta urrengo aste arte Jon Andreo! ¡Que rompe! ¡Salve!